Bueno, lehene, kaixo, gu hemen gauz mendixan, bilorretani, hueltatxo bat emuten. Bueno, kaixo hemen nau Madrileko Unibertsitate paseaiken, nere lagun Luziakin, beitu, saluda. Hola. Bai, nik zueri faltan asko botaten dotzuet eta mendixan ondo. Bueno, hemen gaude, mendixan bueltat emuten, eta ibi oso polilla eta zurekin akorda gara eta horretik inu dira. Zuek ikusteko gogo askokin, espero laizter ikustia. Aur!